Bai, egixe da, gaur sufritzeko gau da. Lehenengo zatixen igual ezein beste, baina bigarren zatixen 15 mintzutik aurrera aukera gisa eurek aukitxu egu paino eta hori koste jaku ez. Joku bilatzi momentu horietan, lasaitasun puntu bat aukitxu baloiaz. Normala da, ez, azkenin, Leganés moduko aurkari baten kontra jokatzen, normala da euren momentu horiek aukitxi, eta momentu horietan sufritzitu gau da, eta ez da begolikein, eta azkenin, espulsioa ez da penaltixaz, oso posik, ez. 3 puntu nik uste jokalari hauen lana zein izan den ikusitxe, askotan aurkarixe baino geisha inbaripe, bakarrik euren lana ikusitxe, pentsot mezi da olako postasun bat. Bai, pixkat hori izan, ez? Gu ez gau itxute 3 egunetik behin jokatzen, 3 egun, gaur eberdik ordu izan, ez? Orduan horrepe bai moztu itxitxu, ez? Deskantzetako piketa bar, ez gau itxute, eta gaur hasiera-hasieratik nahi gendun hori, ez? Energixia zurten, beraiek ez zigertzi gu nekatute gauzela, jokalari batzuk azte-azken gabaz jokatute gauzela, eta hori nahi gendun, eta hori izan gaur nintzeko klabi, ez? Inertzi on hori hasieratik hartzi. Eta nik uste taldik hori oso onduen dabela, ez? Gero egixe da, hori. Nekia gertu dela bigarren zati hortan, eta gero aldaketakin eta espulsioa ez da, pixka buelta motzo partidua, eta azkenin alder hori da. Bai, garaipen garrantzitsua, ez? Azkenen etxian fuerte izatea, azkenen gure arma potente bat izaten, eta, 3 puntu hauek, azkeneko beste 3 puntuekin oso ondo, ondo ikustia. Bai, azkenen jende berria atea zan, gaur jende berria, eta azkenen gazteak gara, eta ikuste dugu goxeak gaula, jokaldi bakoitzian ez dugula amon ematen ez, eta nik uste oso garrantzitsua izan dela. Bueno, pues nosotros ya sabíamos lo que teníamos enfrente, un Leganés que ha estado en primera, que tiene muy buenos jugadores, pero también sabemos que somos muy fuertes en casa y tenemos que aprovecharlo, y hasta el último minuto ahí aprovechando la roja que han tenido y eso hemos apretado porque sabemos que aquí somos fuertes y hemos conseguido la victoria. Sí, lo decía el entrenador, que somos chicos jóvenes, que no tenemos excusas para decir que estamos cansados, y nos ha dado la motivación para salir como si hubiésemos descansado ese partido del miércoles, normal. Sí, es lo que decía, estamos muy fuertes en casa, muy cómodos, nos estamos sintiendo muy poderosos y lo estamos sacando bastante bien.